Bere biziko espioiak. Goizeko 11:07 gutxi, Sydneyko museoa. Jakina, birrikitan nago. Jaun Andreok sekula ez dira Txinatik kanpo ikusi. Hemen dauzkazue Ming dinastiako tapi ospetsuak. Zoragarriak dira. Artelan preziatu hauek munduko segurtasun sistema aurreratuenarekin babestuta daude. Norbait gehiegi hurbilduko balitz. Sinesten alduzu magian. Arratsaldeko ordu biterdiak jota, Beverly Hills Institutua. Kakazarra, honela ezin da. Zer, argazkia etzaizu iruditzen lehiaketarako modukoa? Ez, nire argazkia itzela da. Baina errebelatzeko likido hau, atzazal ondagarri hutsa da. Hori esan nahiko dute, arteagatik sakrifikatu egin behar duzula esaten dutenean. Lanean ari altzarete ba. Ederra egin duzu. Argazki guztiak izorratu dizkiguzu. Ze axola dio. Epaimaikoek ez dituzte aukeratuko zuen bapateko argazkiak nire argazki landuen gainetik. Ez, nolatan zaude hain ziur. Ni irabazlea naizelako same eta zuek hirurak galtzaileak. Baina ez zaitezte goibeldu horregatik. Agurtuko zaituzte tolzatik lehen saria hartzera igondakoan. Agur! Ez dago honetarako eskubiderik. Naita ondatu dizkigu argazkiak. Orain berak irabaziko du lehiaketa, aixe gainera. Egin dezagun zerbait hori galarazteko. Zer ordea? Gure argazki ondatuak erakutsi institutuko zuzendariari. Egingo nuke gustatzen zaizkiola. Jerry, oso ume txarra aukeratu duzu egiteko baterako! Esan makina garraiatzailearen arduradunari lurreratze sistema ondu behar duela. Kaixo, Andereñok. Ona nazioarteko azken arte lapurretaren irudiak. Ming dinastiako tapizak dira. Zertarako nahi dituzte alfombra zahar itxusiok? Alfombra zahar eta itxusi bakoitzak 1000 urte baino gehiago ditu eta $10 milioi balio dituen kantera aterata. Alfombra zahar itxusiak garestiak dira, beraz. Segurtasun zintako irudiek erakusten dutenez, lapurreta bakoitzak distira magiko paregabea du. Artelanak aienatu egiten dire inolako arrastorik utzi gabe. Nazioarteko artemundua haserre jarri da eta nazioak batabestea salatzen hasi dira. Eta zer egin dezakegu guk? Espainiako errege familiak aberatsentzako bakarrik egingo den kantea babestuko du. Hori izango da lapurraren urrengo helburua. Artea aditu aberats gisa parte hartuko duzue. Espioia aberats gisa mundiala izango da. Lehen klasean bidaiatuko dugu? Gutxi gora bera. Barkatu astindu ongatik, Andereñoak, baina enkantera gara izeltzea nahi dugu. Ona tresnak. Batetik buruko apaingarri argigileak. Grabagailu eta CD jaurtigailu eramangarriak. Erabilpen anitzeko urkila luzagarri bat. 3 pare eskularru itxasgarriak eta birla gerrikoak. Beldurra ematen dit galdetzeak ere, baina nola jaitsiko gara hemendik orbehera? Oso erraza da hori, bigarren faseko birsartze desakoplamendua baliatuko dugu. Zer da bigarren faseko birsartze desakoplamendua? Berehala jakingo duzue. Hauxe. Hurrengoan alez isilik egon! Arratsaldeko 3:16 minutu, Madril. Neskak, honi esaten diot nik festa dotorea. Gogoan izan aberatsauetako edonor izan daitekela lapurra beraz erne. Inork ez du nahiko aberats esnop bat izan eta lapurretan dabilen susmorako bidea irekitzea. Handi nahiko esnopko gaikarrien zerrenda egin behar bagenu, Mandiren izena ipiniko nuke aurrena. Mandiz arduratuko gara egitekoa bukatutakoan, orain lanera. Bai, laztana, nola ezpa? Errege familiak ongi etorria egiten dizue urteroko udazkeneko enkantera. Barkatu? Sentitzen du. Barkatu horren. Azteko Carlos Carmelitasek eginiko soldadu ez ezagunaren edalontzi ospetsua. $500,000 eskaintzarekin hasiko gara. 1000 esker, $500,000, $600,000. Inork eskaintzen ditu 700?
Nori bururatu ote zaio lurrin sarkor hori ematea. Zeharo astoratuta nauka. Lo Diego, edo zeinunetan ager daiteke lapurra. Inork ez ditu eskaintzen 700.000, 600.000, bat? Ezin dut gogoa lanean jarri lurrin sarkor. Lurrin sarkor. 700.000 eskaini dituzte. Norbaitek 800.000? 700.000 behin? Birritan? Salduta bigarren hilarako andereñoari. Uste dut garesti xamarraterako dela egiteko hau. Eta ondoren, jaun Andreok, Bernardo Vasco de Gamaren azken eskultura lana, Don Quixote, ospetsua. Vasco de Gamaren geratzen den marmolezko lan bakarra da, eta... Gure txanda da, neskak! Lajaina, aienatu eginda. 200 kiloko estatua bat ez da laola aienatzen eta egingo nuke hautsonek baduela zer ikusirik azalpenarekin. Nora baitzoaz? Ez dute zer ikusten piztu argigileak. Hau ez eta sunatxa. Obelukete lehioak zabalduko balituzte tartean. Gaiztoa izan ala ez izan, morroiak bozina jo behartzuen gutxienez. Arte lapur bati ez idoa poliziaren egitekoa da, edo antzeko zerbait. Hei! Berehala itzuliko gara. Hala uste dut. Barkatu, lorontzi polita! Okerreko bidea! Aienatzeak gertatutako bi tokietan aurkitu duzuen hondakina magia amarruetan erabiltzen den lehergarri bat da. Bera azalesena ez da istripu bat izan, magia marru bata eta behar bada honik dago? Hala erakusten dute zantzuek, eta jauzgailuaren eta tornadoaren amarruei dagokien ez berri sospetsu egin zituen mundu osoan ezaguna zen mago batek, Kandinsky handiak. Orduan bisita egingo diogu delako Kandinsky horri bereak ez diren kuadroak etxean dauzkan ikusteko. Ezinezkoa da hori, duela urte batzuk hil zen itsasontzi istripu batean. Orduan, argitu gabeko kasu gisa geratu beharko du honek. Agian ez, bilobak oraindik irekita dauka oinetxea eta erakusgai dauka aitonaren mausoleoa. Lagungarria izan daiteke lapurretak argitzeko. Beraz, ara joango gara. Hiri aspergarri honetatik alde egiteko irrikitan nago. Arratsaldeko 5 gutxi, Transilvania. Honek ez dirudi askoz divertigarriagoa? Bai, zertan lagun aldizuet? Kaixo, Samantha Simpson naiz abrakadabra aldizkarikoa. Nire lankidea eta biok munduko mago ospetsuei buruzko artikulu bat idazten ari gara. Galdera batzuk egin aldizkizugu zure aitonari buruz? Oso, lakungarria izango genuke. Noski, aurrera. Eta segurreski hauek ziren bere ilusionismo amarru ospetsuenak. Hilkutxa hiltzestatua eta gilotina beldurgarria. Ala, jaina, ondo zorrotza da. Ara, erloju polita. Aitonak jendea hipnotizatzeko erabiltzen zuena da. Esaten dutenez edonor trantzean jartzeko gaizen osilazio bakar batez. Tik-tak, tik-tak, esnatzeko ordua, honako honek. Trantzetik ateratzeko araoa da. Memelo samarra, ez da ala? Bai, egia esan. Dira, kontua da. Gure irakurleak irrikitan daudela Kandinsky ospetsuaren ilusionismoaz informazio berezia izateko esate baterako jauzgailuaren eta tornadoaren amarruen sekretuak. Ze kazetari klase zarete zuek? Zer? Edozin magia zalek badaki mago ospetsuek ez dituztela euren amarruak ezagutzera ematen. Alde egiteko eskatu behar dizuet.
Guretzat ere atsegina izan da zu ezagutzea. Ezin zuen jarrera hotzagoa azaldu horrek ere. Bai, ez zaizkit batera gustatu ez gaztelua ez jabea. Ados, goazen hemendik ahalik eta... Krokodiloak dira beko hoiek! Sami, lagundu! Bizkor, sakatu igotzeko botoia! Paukerreko botoia! Clover, lagundu! Oraintxe, Sam! Benetan zaila da gero, zubia zeharkatzea! Erotuta nagoela esango duzu, baina iruditzen zait gazteluko norbaitek ezkaituela inguruan ikusi nahi. Nik ere irudipen bera daukat. Gau ez etorri eta isilpean sartuko algara Gregor Kandinsky ezain handiak zer eskutatzen duen jakiteko. Goizeko ordu biterdiak jota, Kandinskyren gaztelua. Tira ba, gaztelura iristeko bide bakarra desagertu eginda. Berdin dio, zer da guretzat lubanarro bat? Gogoratu idazu hurrengoan urkila zapalagoa eskatzea Jerryri. Ateak kiltzatuta daude hemen behan. Tira, igogailua hartu beharko dugu. Igogailua? Clover, ondo zaude? Ostiral gau batean Transilvaniako gaztelu beldurgarri baten teilatuan ipurdiz lurrartu ondoren, eta lagun minena falta zaidala, egon naitekeen ondoen, bai. Argi dago, goazen ikertzera. Zeren bila gabiltza zehazki? Gregorrek guk aurkitzerik nahi ez duenaren bila. Saiatu ate hori irekitzen. Uste dut ez molestatzeko esan nahi duela. Oh, arrazoi duzu, bai. Ea beste ate bat aurkitzen dugun. Gregor, hau txakendu behar da noizean behin. Biotako batek kutxan zer dagoen begiratu beharko genuke. Ados, papera edo gura izeak. Lapur motorzaleak zeraman mozorroa da! Gregor, zureak egin du. Gau baterako, nazkatzeko adina magia ikusi dut. Clover! Zueltzara! Ales, bizirik dago! Bagoaz, Ales! Eta giltzarekin irekitzen badugu? Bazenuten etortzeko garaia. Zer gertatu zaizu? Lapurrak baitu egin nau. Ez zara baitu duen bakarra. Ebatxitako artelanak? Ja. Gure aldizkari kazetariak dirata. Aldizkari kazetariak? Bizkorrea beste irten bide bat aurkitzen dugun. Nor da morro jau? Nor den? Lapurra? Lapurra? Ez, Gregor da lapurra. Nor da Gregor? Gregor nire iloba da. Aitona! Bizirik zaude? Bai iloba maitea. Kandinsky handia bizirik dago. Goizeko 3:16, Kandinskyren ziega. Zergatik egiten duzu hau, Aitona? Gehiegi dakite iloba maitea. Lehen ere nahikoa nahastu ziren nire planetan. Esan nahi du, neska zintzoak Aitona gaiztoa oztopatzen saiatu gara, eta artelan ospetsu garestiak lapurtzea eragotzi diogu. Horregatik jaurti nahi gintuen Lubanarroko krokodiloetara. Krokodiloak? Artelanak lapurtu? Zertaz ari dira? Nik lapurtu zidatena berreskuratu nahi dut soilik. Munduko mago onena nintzen, norbaitek nire amarruak jakitera eman zituen arte. Ezkutatu egin nintzen lur jota ez geratzearren, baina itzuli naiz, eta inoiz izan den mago onenan orden erakutsiko diot munduari. Zatoz nirekin, eta Kandinsky handiak izango gara. Erokeria bat da hau, askatu neskak! Nahi duzun bezala. Askaitzazu zer horrek. Esan, nirekin bat egingo duzu, Gregor. Bai, Aitona.
Agur, Andere joak. Aireko bat eta barruko karga preziatua misterio txukia hienatzeragoa zerutik. Eta gure hizkuntzan zer esan nahi du? Tut errege ospetsua erakusketa bat egitekoa da New Yorken eta arantzdoa. Guk Kandinsky handiek intertzeptatu egingo dugu. Bai, Aitona. Zeure hilo bai hipnotizatuta? Mesedez, antigualekoa zara gero. Zer, hemendik nola aterako garen arrastorik bai? Apustu pendulu zorrotz hori edo zer erabakitzeko gauza dela. Mil esker animoak emateagatik, Sam. Gure kate ez ari naiz. Clover, iritsiko zara nire urkila ukitzera zure buruarekin? Bai, ez uste dut. Ongi, nik 3 esandakoan aktibatu eta egin nik esandakoa. 1, 2 eta 3! Orain goratu katea! Alde itzuli aurretik! Gaurko ikasgaia, maitik lurrera pirritan jaistea ez da ona ipurdiarentzat. Jerry, hegazkin bat behar dugu, agudo! Goizeko 4:22, Ozeano Atlantikoaren Noiz gainean. begiztatuko dugu duten hegazkina. Nik esango nuke... Oraintxe! Airean abordatu beharko dugu. Zer esan nahi duzu? Irten eta 100 metroko jauzia egin beharko dugula? Ez tuntuna, sopazko eskailera bat daukagu. 15 metroko jauzia. Eta lurrartu arte jarraituzkero hegazkinari zer? Denbora gehiagitxo izango luke Kandinskyk lapurreta burutzeko. Eskularru itxasgarriak prest? Bai. Ongi, neu aurrena. Ez dira inondore itxatxi! Gazteenak aurrena, zure txanda. Ez arrenak, zure txanda. Eta txotxe egiten badugu? Tutorrek eskertuko aldu beraren gatik egiten ari garena. Demontrea! Hau da, hau galtzerdi zikinen kiratxa. Norbait dator! Garailea geratzen da rapakinarekin. Kandinsky izena gogoan garria izango da. Bai, Aitona. Ez joku kurruku oraindik. Bukatu dira zure magiak, Kandinsky. Betean. Orain ikusten duzu, orain ez. Baina nola? Ez zait bat ere gustatzen, morro jau. Azken agurra egiteko garaia iritsi zaizu. Ez, zuek zanpatzeko ordua iritsi da. Abrakadabra. Egoera larria, Sam, ideiaren bat? Bai, prestatu eskularru itxasgarriak eta heldu zerbaitin nik esandakoan. Orain! Askazazu, Clover, ez da fidagarria. Hipnotizatuta dagoenean bakarrik, bestela jatorra da. Orain ikusten duzu? Orain ez! Tik-tak, tik-tak. Esnatzeko ordua onako honek. Ala, tira, esnatzeko esan dizut. Saiatu kriskitin eginda. Mil esker. Zer egiten dut hemen zurekin? Ala beharrez. Arratsaldeko ordu 2:16, Beverly Hills Institutua. Erakusketa politan, eskak. Irudi batek 1000 hitzek adina balio du. Tamalez zuen kasuan alderantziz da. Ez dago eskubiderik. Gu mundua salbatzen eta gure eskolan bertan, zitalenak, guri argazkiak izorratu eta berearekin ateratzen utzi behar diogu. Ezin dugu ezer egin, ales. Nola ez ez? Epaimahikoak hurbiltzen direnean, gela ilunean gertatutako esango diet. Baina ezin dugu frogatu. Bururatuko zait zerbait. Erdi belatuta daude argazki hauek? Bai,
Bai, eta erru guztia. Aurkezpen paregabe eta bikaina. Akatsak erakutsi dituzue eskutatu ordez. Badauzkagu irabazleak. Irabazi egin dugu. Baina ez da posible. Nire argazkiak mundu osoan ezaguna den argazkilari batek ikuskatu ditu. Danile Bowitzek. Teknikoki argazkilari paregabea da, baina arrunta, zure argazkiak bezala. Lehen saria, Alex, Clover eta Samentzat. Gela iluna izeneko argazkiak egileen sormena islatzen duelako. Kabinezkoa! Botoak berriro zenbatzea eskatzen dut, mesedez! Gormara, barituko dizut, eskutukoa emango dizut. Jerry, oso une txarra aukeratu duzu egiteko baterako! Esan makina garraiatzailearen arduradunari lurreratze sistema ondu behar duela. Kaixo, Andereñok. Ona nazioarteko azken arte lapurretaren irudiak. Min dinastiako tapizak dira. Zertarako nahi dituzte alfombra zahar itxusiok? Alfombra zahar eta itxusi bakoitzak 1000 urte baino gehiago ditu eta $10 milioi balio dituen kantera aterata. Alfombra zahar itxusiak garestiak dira, beraz. Segurtasun zintako irudiek erakusten dutenez, lapurreta bakoitzak distira magiko paregabea du. Artelanak aienatu egiten dire inolako arrastorik utzi gabe. Nazioarteko artemundua haserre jarri da eta nazioak bata bestea salatzen hasi dira. Eta zer egin dezakegu guk? Espainiako errege familiak aberatsentzako bakarrik egingo den kantea babestuko du. Hori izango da lapurraren urrengo helburua. Artea aditu aberats gisa parte hartuko duzue. Espioi aberats gisa mundiala izango da. Lehen klasean bidaiatuko dugu? Gutxi gora bera. Barkatu astindu ongatik, Andereñoak, baina enkantera gara izeltzea nahi dugu. Ona tresnak. Batetik buruko apaingarri argigileak. Grabagailu eta CD jaurtigailu eramangarriak. Erabilpen anitzeko urkila luzagarri bat. 3 pare eskularru itxasgarriak eta birla gerrikoak. Beldurra ematen dit galdetzeak ere, baina nola jaitsiko gara hemendik orbehera? Oso erraza da hori, bigarren faseko birsartze desakoplamendua baliatuko dugu. Zer da bigarren faseko birsartze desakoplamendua? Berehala jakingo duzue. Hauxe. Hurrengoan Alex isilik egon! Arratsaldeko... Ez dute zer ikusten piztu argigileak. Hau ezetasun atxa. Obelukete lehioak zabalduko balituzte tartean. Gaiztoa izan ala ez izan, morroiak bozina jo behartzuen gutxienez. Arte lapur bati ez idoa poliziaren egitekoa da, edo antzeko zerbait. Hei! Berehala itzuliko gara. Hala uste dut. Barkatu, lorontzi polita! Okerreko bidea! Aienatzeak gertatutako bitokietan aurkitu duzuen hondakina magia amarruetan erabiltzen den lehergarri bat da. Bera azalesena ez da istripu bat izan, magia amarru bata eta behar bada honik dago? Hala erakusten dute zantzuek eta jauzgailuaren eta tornadoaren amarruei dagokien ez berri sospetsu egin zituen mundu osoan ezaguna zen mago batek, Kandinsky handiak. Orduan bisita egingo diogu delako Kandinsky horri bereak ez diren kuadroak etxean dauzkan ikusteko. Ezinezkoa da hori, duela urte batzuk hil zen itsasontzi istripu batean. Orduan, argitu gabeko kasu gisa geratu beharko du honek. Agian ez,
Bilobak oraindik irekita dauka oinetxea eta erakusgai dauka aitonaren mausoleoa. Lagungarria izan daiteke lapurretak argitzeko. Beraz, ara joango gara. Hiri aspergarri honetatik alde egiteko irrikitan nago. Arratsaldeko 5 gutxi, Transilvania. Honek ez dirudi askoz divertigarriagoa? Bai, zertan lagun aldizuet? Kaixo, Samantha Simpson naiz abrakadabra aldizkarikoa. Nire lankidea eta biok munduko mago ospetsuei buruzko artikulu bat idazten ari gara. Galdera batzuk egin aldizkizugu zure aitonari buruz? Oso, lagungarria izango genuke. Noski, aurrera. Eta segurreski hauek ziren bere ilusionismo amarru ospetsuenak. Hilkutxa hiltzestatua eta gilotina beldurgarria. Ala, jaina, ondo zorrotza da. Ara, erloju polita. Aitonak jendea hipnotizatzeko erabiltzen zuena da. Esaten dutenez edonor trantzean jartzeko gaizen osilazio bakar batez. Tik-tak, tik-tak, esnatzeko ordua, honako honek. Trantzetik ateratzeko araoa da. Memelo samarra, ez da ala? Bai, egia esan. Dira, kontua da. Gure irakurleak irrikitan daudela Kandinsky ospetsuaren ilusionismoaz informazio berezia izateko esate baterako jauzgailuaren eta tornadoaren amarruen sekretuak. Ze kazetari klase zarete zuek? Zer? Edozin magia zalek badaki mago ospetsuek ez dituztela euren amarruak ezagutzera ematen. Alde egiteko eskatu behar dizuet. Guretzat ere atsegina izan da zu ezagutzea. Ezin zuen jarrera hotzagoa azaldu horrek ere. Bai, ez zaizkit batera gustatu ez gaztelua ez jabea. Ados, guazen hemendik ahalik eta... Krokodiloak dira! Koirurak eta 16 minutu, Madrid. Neskak, honi esaten diot nik festa dotorea. Gogoan izan aberatxauetako edonor izan daitekela lapurra beraz erne. Inork ez du nahiko aberats esnop bat izan eta lapurretan dabilen susmorako bidea irekitzea. Handi nahiko esnopko gaikarrien zerrenda egin behar bagenu, Mandiren izena ipiniko nuke aurrena. Mandiz arduratuko gara egitekoa bukatutakoan, orain lanera. Bai, laztana, nola ezpa? Errege familiak ongi etorria egiten dizue urteroko udazkeneko enkantera. Barkatu? Sentitzen du. Barkatu horren. Azteko Carlos Carmelitasek eginiko soldadu ez ezagunaren edalontzi ospetsua. $500,000 eskaintzarekin hasiko gara. Mil esker, $500,000, $600,000. Inork eskaintzen ditu 700? Noti bururatu otezaio lurrin sarkorrori ematea. Zeharo astoratuta nauka. Blogerra Diego, nedo zeinunetan ager daiteke lapurra. Inork ez ditu eskaintzen 700,000, 600,000, bat? Ezin dut gogoa lanean jarri lurrin sarkor. Lurrin sarkor. 700,000 eskaini dituzte. Norbaitek 800,000? 700,000 behin? Birritan? Salduta bigarren hilarako andereñoari. Uste dut garesti xamarraterako dela egiteko hau. Eta ondoren, jaun Andreok, Bernardo Vasco de Gamaren azken eskultura lana, Don Quixote ospetsua. Vasco de Gamaren geratzen den marmolezko lan bakarra da, eta... Gure txanda da, neskak! La jaina, aienatu eginda. 200 kiloko estatua bat ez da laola aienatzen eta egingo nuke hautsonek baduela zer ikusirik azalpenarekin. Nora baitzoaz? Bere biziko espioiak. Goizeko 11:07 gutxi, Sydneyko museoa. Jakina ba, birrikitan nago. Jaun Andreok sekula ez dira Txinatik kanpo ikusi. Hemen dauzkazue Ming dinastiako tapiz ospetsuak. Zoragarriak dira. Artelan preziatu hauek munduko segurtasun sistema aurreratuenarekin babestuta daude. Norbait gehiegi hurbilduko balitz. Sinesten alduzu magian. Arratsaldeko 2:30 jota, Beverly Hills Institutua. Kakazarra, honela ezin da. Zer, argazki etzaizu iruditzen lehiaketarako modukoa?
Ez, nire argazkia itzela da. Baina errebelatzeko likido hau, atza zalondagarri hutsa da. Hori esan nahiko dute, arteagatik sakrifikatu egin behar duzula esaten dutenean. Lanean ari altzarete ba. Ederra egin duzu. Argazki guztiak izorratu dizkiguzu. Ze axola dio. Epaimaikoek ez dituzte aukeratuko zuen bapateko argazkiak nire argazki landuen gainetik. Ez, nolatan zaude hain ziur. Ni irabazlea naizela kosa, eta zuek irura galtzaileak, baina ez zaitezte goi beldu horregatik, agurtuko zaituzte tolzatik lehen saria hartzera ikontakoan. Agur! Ez dago honetarako eskubiderik. Naita ondatu dizkigu argazkiak. Orain berak irabaziko du lehiaketa, aixe gainera. Egin dezagun zerbait hori galarazteko. Zer ordea? Gure argazki ondatuak erakutsi institutuko zuzendariari. Egingo nuke gustatzen zaizkiola.